izendatuko zuen eta leioak, lehoiak esan zuen. Neu naiz erregea. Orduan animaliek esan zioten. Nortzuk izendatu zinduten ba errege. Saiek, xakurrek, arrek. Orduan zeure kontura bizi direnek izendatu zinduten errege. Bai, baina beste batzuk ere izendatu ninduten errege. Nortzuk, oioek, arratoiek, tximinoek. Orduan, bilturra dizutenek ere onartu zinduten. Bai, ba. Orduan, zeure kontura bizi direnena eta bilturra dizutenen errege izango zara akaso, baina ez zara gure erregea.